dire, horrek beren espetakulo hori ematen, ni debate batean hori nintzen, eta antzen, Permaz egon eta egon Mario Eugenia Zaolaga PNV-koa eta Permaz Ezkerra Abertzalekoa. Eta debatearen zati handi bat, Josebari antzeko. Eta zati handi bat ikamika alkarri basazuten, ikamika alkarri zarrotatzen. Batean egon behira eta ikusten ditu biak, ikamika izela. Uste dut, alderdi bakoitzak, biek, gainera, beren alderdiari gehiago behiratzen dutela. Herriari baino, ezta? Herriari zeko geni zaio. Hori gingo dut. Hori izan ordez, esan dute, bueno, nire alderdiari zeko geni zaio. Hori gingo dut. Eta esango beno, herriari zeko geni zaio. Bueno, herriari geni zaio zut desagartzea. Desagartu hori ateke? Hipotesi bada. Orduan, alderdiak ere askotan dira, alderdiak izan ditezke, diren zelakoak. Alderdi bat, da, bere buruzailien edo parte hartzailean edo erabakia hartzaileak diren bezain onak edo batek diren bezain txarrak. Alderdi bat, ez da ez erabakia hartzen dituztenek egiten dut alderdi hori on edo txar. Horregatik, eta horrean dagoen esfiantza ondia, masekin. Esfiantza ikara dago. Edarrezekin ezain beste, masekin bai. Bueno, eta azken batean, alderdiak zer dira, alderdi politikoa azkenean lortzen dute ondasun pila bat, desun detara joan da, lortzen dituzte oso soldata honak, bere partaidentzat eta bere emazkintzat eta bar, eta onura asko lortzen dute sistema politiko honen baitan, eta onura hori askotan izaten da ere, elementu paralizante bat alderdi bat entzat. Galera dakarkiolako, hori iruko egitea. Garitan hori egin akusazioa, PNV, izenda, bai, pasa. Izendapen askeko karguak deitzen dena, berak izendatzen dituenak, hasi egin direla foru aldundian, akusazioa entzioa. Eta garitan horatu zuen bai, hasi egin dira, lehen gehiago dira, lehen ziren lagan pasa. Lehen ziren lagan eta orain dira sortzi gehiago, ez da izema gehiago. Hazi egin da. Gehiago dira, soldata batean. Zanet, onura mundu batean sartzen da alderdi bat. Horrelako izatean sartzen dira. Eta gero, alderdiak beti izan dira nolabait historia eta zaten dute. Espontaneidade sozialaren murriztaile izan dira beti, itzai interesatzen espontanei sozial bat egotea eta energia sozial kontrolezin bat egotea itzai interesatzen nahi izaten dute uratzea nondik nore eta bar eta zain horrek ikusten ditunik sartuta nengo alderdiak ere. Eta PNV-ra ere gintzezko kritika handiak, beren bilera historikoa, Munitzeko hitzarmena, gaur bideoan hartzen dena, eta nola uko egin zion, jaurlaritzari, eta nola transizioa behitzen hortan berriro ez zuen reivindikatu lehen edukitakoa, bezik zerotik hasi zen, eta torpezia ideologikoa edo autosun ideologiko baten zea, eta horren ondorio, jabeitarek edo inertzia guztiak, eta duela gutxi, Ortuzarrek eman du titular bat oso nabarmen, ez da, berrian etorri zen. Ez da independentziaren garaia, gai sakonagoak daude, orain, etorri zen titularra. Horrek behar erakusten dizu zer pentsatzen duen Ortuzarren independentziaz. Eta PNV zer esatzen duen, ez da. Ez da, hori izaten duen gizon bati, zer esango duzua, independentziaren garrantzitsuagoak egiten zaizkizu beste dozu asko. Ez gaude mundu berean, ez gaude maila berean. Eta zen dena botoa jasotzen ditu gizon horrek, eta nik ez.